Gizon eta emakume batzuk dagoeneko hasi dira Martera juteko bidaia prestatzen. Baldakizue nundik aterako den Zuziria? Guianatik? Ez. Cañaveral lurmuturretik? Ez. Lasartetik? Lasarte Oriatik aterako da. Marte Lasarte misioa irteteko prest. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Peio, Armendariz ongi etorri zer moduz. Ondo. Ondo. Urrutira guntzate proiektu honekin, ez da? Marte año. Ia. Bueno, Marte Lasarte, musikako proiektu berria. Zer indentzuk zaudete proiektu honetan? Behitu. Hasi ginean Borja eta biok, aurreko taldean eskakitanen, Borjarekin, partekatu nuen taldea zan. Eta, pixkanaka hasi ginean proiektu honekin, eta, beste bi elkartu zitzaizkigun, aurreko abestiarekin, duela gutxi atera dugun abestiarekin, Marte Lasarte, homonimarekin. Eta hori dira Loren Ekane, belakoko baixu jolea, eta Alex Alonso. Ona, orduan guztua bil, ez da? Eta goratxala etorri zinean aurrekoan eskakaitanekin ze prestatu gendun. Arraina prestatu. Urra, oidek. Gaur piperbetiak ingoitugu, eta aldi berian nire proiektu berria esautuko jau, Marte Lasarte, eta ez gaino Marte año jungo, baino bai, dantzan hilu gaitu, ez da? Bai. Kusiko zu eze bideoklip polita eta ze taldea arraiten nahi dian. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Peio, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gean, piper bete hau egiteko garaian. Ingo deuna da piper betiak, gero barrengorrik saltxa bat, eta patata eta tuberkulo batzu prehituta lagungarri bezala. Eta hemen dazkau, piperrak, tipulina, baratzurila, aragixetua, irina, esnia eta gazta. Eta hemen piperrak betetzeko, honekin ingo jaunaek bexamelantzeko bat. Ingo deuna bai tipulina eta batzuia ondo erregozi, bertak gero aragila botako deu, salteatu, gatza eta piperra bota, irin goiarakaba bota, pixka sukaldatu, eta hori hor esnia botako deu. Eta hor, bexamela antzeko bat ingo da, gio gaina ingo deuna gazta raiatu botako deu, eta krematu ingo deu. Hori ostutzen utziko deu, eta gero horrekin piperra beteko ditugu. Piperra beteta daudenean, arrautzak irabiatu, tengo deuna irinetik pasa, arrautzetik, eta prejitu. Eta piperroiek sartuko diau, barrengorri saltza baten esan dizuten bezala. Eta barrengorri saltza iteko, ingo deuna bai tipulina, piperra eta asenailua barazkik ondo erregozita daudenean, barrengorri garbituta dare bai, puxketetan botako ditugu, tomate saltza pixkat, irin pixkat, pixka goxatu, eta gero botako dugu. Ardo zurila, salda eta goxatzen utziko dugu. Eta horren nahiko fundamentu dukiko, baina pixka fundamentu gehiago sartzeko, ingo deuna hemen armendolak, baratzuiak, azafraia, eta perezi pixka sartaian golpe bat eman, pixka tostatu, geho morteron txikitu, eta hori baitare saltzara botako dugu, aberazteko. Eta hori danak ero ingo dugu birrindu, iragatzio pasapureti pasa, esan deuna, piperrak betar sartu, pixka goxatu, eta hemen dakaun tupinanbo, batata eta patatakin lagungarri bezala plateraratzeko. Ados? Bai. Bueno, nahiko lantzeko, ez da? Pausuz. Io zein kezka hemen itxok argitzeko eta daneako, bale? Errez jungo haitu, ni behitzak, fondo egiten jungo nau, gazteko eta behin, hauek goxatzen jarriko iskit, eta baite jarriko iskit, barazki hauek goxatzen, eta ikadibez behitu, barrengorri hauek garbitzen jun nahi, bale? Hauek erraz, behitu, Ingo ditukena txortenak endu, eta gehiagi zikindu gabe gainuntzeko-kin, horrea botakio, lokatz pixka limakake, bala puntillak inolak endu, eta gero pixka gehiagi peuta limakake, emango ja paper eze bat, eta horrekin kenduko zio, bale? Perfecto. Emango itenadek, bi ontzi, txukun ibiltzeko, hemen bota garbik daudenak, eta idez, txortenak eta hemen txeutzi, bale? Ados. Venga,
Eta hoire kontu, eta esan dakua, haune kontu, bila piko ateko eskilat, bat bete harri jaiteko, oso ondo, eta bestia martxan jartzeko, barrengorri saltza. Bueno, eta kontatu iguk, zemuz proiektu berria, noizak jaio da proiektu berria zehazki? Beitu, hain berria ez da, ze badara matzagu... Bai, kaleratu berria da, baina igual ez da berria, ez da? Urte eta piko. Ados. Justo eskagitanen azken kontzertu eman baino lehen, bueno, ja elkartu gina, Borja eta biok, zina pixka partekatzen, ni bozeto batzu nitulako, ordurako, eta berak ere ideiaren bat edo beste bazekalako. Izan da pixka bat urte beteko tartea, bilatu arte pixka bat, zer rollo inai genuen edo nondik jo nahi genuen, ez? Azkenean, eskagitan egin 14 urte izan zian, eta horrek badu bere pixua. Horrek eragiten du, ez? Eta uzten du poso bat, edo behintzat bueno, ez dakit errutina nola esan, baino... Bai, 10 urte zua zen, 10 urte digo, inertzia bat. Inertzia bat, ez? Inertzia bat uzten du, eta, bueno, horrekin pixkatere moztu nahi genuen, bai, egia da, beti, eta jendeak esango du, ez? Azken abestiekin, badula puntu bat, eskakitanekoa, Hortizatozte, gatoz, hau txaneria da, bere izan da gitarrak sartu dituna aurreko proiektuan, eta, azkenean horrek, eta gu konposatzen genuen ere, aurreko proiektuan, ez, eta, bueno, uste dugu hau izan dela beharrezkoa, bueno, lehenengo pauso bat beharrezkoa, gero aurrera iteko, ez, horrengoarekin, eta... Ona. Eta la behar da, aldaketak eskatzeunean gorputzien da, inberdia eta aurrea egin da, eta zoriontxuta goxatzen ibili, ez da? Garrantzitsuena, bai. Eta, Pello, zergatik Marte Lasarte? Vale, berezia da, ez? Bai, Marte Lasarte, da, Vale, bueno, nire pedradetakoa da, abesti batean sartu nuna, atera genuen azken abestian sartu nuna, eta, bueno, hitz egiten zuen pixka bat, taldean sorreraz ere, eta pixka bat gure sormen filosofiaz, talde izaera filosofiaz, eta gutaz ere hitz egiten du, ez? Azkenean, azkeneko proiektua amaitu intzan, hortik aurrera, ziginen, bueno, izan zen justo, eskakitan amaitu, eta pixkat honekin hasi, ni Donostitik Lasartea jo nintzen bizitzera, abestiak ez dugu Lasarte hitz egiten, justo Donosti hitz egiten du, ez? Eta, bueno, Donosti momentu horretan zen leku bat oxigenori gabe guretzat, eta pixka bat desplazamendu hoiekin, gentrifikazioa zer hitz egiten du, eta, bueno, Marte Lasarte, herrima errez bat zen, oso tontoa, berez, bueno, kurratu gabe, horrela sartu du, momentuan grazin zidan. Eta justo gure managerrak niakok komentatu zigon, ostia, izen horre gantxo batzekak, eta ez dakitze, eta orduan horria pentsatu, beste izen bagenekan, Kilker, bueno, Kilker hasi ginean, Kilker eta baina zitzaigun asko, etzekanen atxerik, ez, eta honekin ja, zan genuen, sortzen zuen ere hater parte bat, jendeak ez esatez, onde baizko ez, onde, ez, izen da hori, ez, eta azkenean honekin gatu ginen. Onda, egia esan, bai, bere indarra daka. Eta Marte Lasarte orduan, badakita besti bat daula, Marte Lasarte ditzen da, baina taldean izena da, edo kantuana izena da? Marte Lasarte da kantuan eta bestian izena. Taldean izena, guandigan ez da... Taldea izena ematen dion kantua da. Vale. Izan da pixka deklarazion de intenciones. Ona. Agertzeko jendian aurrean. Bueno, nik ikusita dakat, eta egia esan eundoko bideoklip txukune indezue, eta zuek, ikusteko prest balin bazadete, hasi. Pello, ze ona, Bai. Oso ona. Gustua gatu zate orduan, ez da? Eta, a ber, kontatu pixkatola, pixketat ikusi dut, eta zer esatezun zehazki? Zer topatuko dut pixkatola tripagatea abestianak? Bai, abestia noi, ez? Lehen pixka komentatu etena dago, eta prozesu hori nolakoa izan den, taldea sortzarena, gure filosofia zein den pixka bat hor dago. Eta, bueno, klipain genuen gertu genekan jendiakin, ez? Aurreko klipa ere muga audiovisual taldearekin ingenun, Erik eta Aitorrekin, eta Guado eta hauekin. Eta guztua gehatu ginean, eta, bueno, behar genuen zerbait minimalistagoa bideo aldetik. Bai, bideo honetan
ikusten dena da, handikan batekin grabatutako irudipila bat, pixkat, rollo zarreko, irudiak zarrak izango balira bezala, 2000 urteko izango balira bezala gertzeia, eta gero, ilustrazio talde batekin hitzein genen, bale? Guri logoa intzigun pertsonakin, eta hori ibili da zuzendari bezala, talde artistiko batekin, bale? Marrazkiakin dituzte, animatu dituzte, argazki horiek. Eta, nik uste dut bideonen sorpresa pixkat hortik ere badatorrela, ez? Eta azkenan izan da pixkat 50-50, ez? Batetik bideoa dakana eta hauek animatu dituzte marrazki guzti horiek, ez? Sortu dituzte marrazkiak eta gero ondoren Ander Perezek animatu dituenak, ez? Horregon dira Javier Rodríguez, Ander Perez eta Maialen Arozena. Eta, kriston artista dira, eta egundoko bideo utzi dute. Ona. Eta, Peio, hor, gertatzea, ez da? Leno, adibidez, dinamika guan, disko ateratze guan, plazeta jute ditzan, da gero bideoklipa etortze guan, no? Horrek guelta emandik, ez da? Bai, a ber, nik uste gure kasuan izan dela guaziko ginean, jotzen baino esan genuen behitu. Osa, ungoa pixkat, eske bapatean, disko ateatzea, egia da, garaiak aldatu iten dira, eta ni horretik aizela garaiak aldatu dira, eta aldera izan da, no? Gaur egun gainera, jende asko abestiak ateatze ditu, bideo formatuan, jendeak YouTubeen ikusten ditu, Spotifyeko playlistetan agertzeia, baina, gure asmoa bada, bilduma bat ateratzea, eta esan genuen gabitu. Aterako dugu banaka igual, pare bat abesti, bizpailu abesti, eta gero, ja bildumatxoa guztiz, ez? Ja, jotzen hasteko. Baina, nahi genuen pixka bat gogo hori sortzea, edo... Ikusi, eta jendea pixka pizpatzea, zerbaitetan nahi ginala, eta, pixka da bizona begantez, gero, atorrela. Zetorrekela, eta martxan zaudetela, eta badakazue, ahibez, beti bi ateatzea dituzuenean, bazkazue beste 3 o 4 prepatuta, ez dakit, diska ofiziala ateatzeko sasoia, ez dakit, data badakazuen, edo... Bai, ez. Momentuz ja, 5-6 abesti dazkagu inda, 5 rabatuta ondo. Eta, onazte nahi gea, gero beste 3 palau, bozeto ditugu eta ja hori forma emateko, eta, udazkeneako ja nahiko genuke. Atera disko bat, gure lehenengo diskoa, taldean lehenengo diskoa. Bikai. Eta, momentuz, bi aurreratu dituzu, ez da? Marte Lasarte eta Bestia. Bai, Bestia basamortua ditzen da, eta lehen esan bezala, hoi da, atera genu lehenengoa. Hori dek aurrenengoa, Marte Lasarte izan de bigarrena. Hoi da, A2. Muga audiovisual taldearekin. Eta zen topatuko jau bertan? Inda da hori bai bideoklipa, ez da? Indazio, ez da? Indazio bideoklipa. Ingo jaunak aurrekoa bezala ikustea jungo dituk eta gueltan garatu ingoia, bale? Ona, Peio, ona, artista uta zeate, Goi, ritmoa arte zuena. Eta hemen ze topatzen deu? Historio bada, apustu bat iten dugu, Borja eta biok, beste batzuen kontra, trampa iten dugu, harrapatzen gaituzte, eta, puntu surrealista bat eman nahi genion kontuari, ze abestiak ezurra zetaitze egiten du ere, eta azkene barazki borroka bat ematen da, zean, eta pixkat inspiratu ginen kuadro batean, ez dakit, borroka tabernan, gertzen zen hola, eta dia, mutiko asko, elkarri joka, esan gero, guazen itea barazkiek. Eta, ostra, hor makillajekoak, kriston kurra dintzuten, inkrusatu zizkiguten barazki zatiak, letxugak eta tomateak, eta... Guapo egon zan, oso divertigarri izan zan. Ondo pasa zenun. Ondo pasa genuen, eta, zerbait kurioso agertu zen, dago ere jokoa gezurra, eta, gertutik izan dugun gauza bat izan da. Kontu guzti hori. Nun grabatu zenuten zehazkia guztia? Hau, Oiartzunen. Oiartzunen grabatu zenuten, ez da? Bai, haien mugako kideen lagunen baten elkartean. Eta, oso eskertuta, kriston tratu eman ziguten, izan zen grabaketa parranda. Grabaketa getzekin, baina musika munduan beti eske musika entzutek eta parranda eskutik eman da zikoaz, ez da? Entretenimenduarekin lotuta dago, aizialdiarekin, eta, bai, egia da hori.
Bueno, Peio, hemen, haigaitu itzein, da ni ez garrantzitsuena erik gabe, oso ondo txukundue. bai. Garrantzitsuena egin dugu, barazkik, martxan zezkau. Hone guen eurre emango zio, gero bueltakoan ja pixkatin da egoteko eta gainuntzeko zagaia botatzen juteko, azteko eta behin barrengorrik. Eta ingo deuna da, jungo geha erreportai bat ikustea bitartean, bale? De lujo. Ba, zehazki goaz, elortatxu baserrira, gaurkoan bere behiak ezagutuko ditugu, aurrekoan behaien jatetxe neon ginen, dena txukuna eta baserria ikusiko zuen, ze gauza jala. Oazen area. Haupa Joseba, eguerdion, Landernaz fikatik, lenguan geugaz egon zinen fikeko ermentari tabernan, eta geur nire behiak aurkezten deutzutez, asturianak edo kasinak. Bueno, arraza hau asturiarra da, kasina izenekoa. Bueno, dire oso behi txikia diraz, hemen Euskal Herrien oso egokitu eta egon direzenak aspalditik. Gehiago ezagune dire igual baso behiak, esaten jakien, dira hanka laburrekoak, oso mantsoa dira, trature oso onak direzenak, eta, bueno, zaugarri nabarmena da, dar handia daukiesela, ezta? Eta horrez gaitxe dira, oso politak. Gure behien egunerokotasune, oso lasaia da, ezta? Kanpoan egoten dira urteko 350 egun ia, bedarra jaten dute, galtxue, pentsue behar dutenean txalakaz da izenean edo neguen apurbete likagaia falten dakenean, batik bat da lasai egon gure paraje polito honetan. Gutxi gora bera, txal bat urtean edukitzen dabe. Ze haurdunaldia bederatzi hilebetekoa da, emakume baten modukoa da. Eta, txala jaioten danetik berriz sekortuten direzenera, beste pare bat hile pasetan dira, orduan urtean bat edukitzen da bez. Gure behien okela batit bat da gure kontsumorako. Ez dugu komerzializatzen, fikeko errementari tabernan erabiltzen dugu 180 eta beste 110 etxean jaten dugu. Orduen daukagun produkzioa dana geuretzata. Honeko arrasakaz bilatzen dana da kalitatezko okela. Oso okel infiltratua da eta bilatzen duguna da ez okela asko baizik eta dekien okela oso gozoa eta oso samurra izetea. Gure etxien beti egon dire, beti egon da ganadue eta, izetez hobi beta. Aitzitxegaz beti piztiekaz eta, gero torri izan tabernana, ez da? Baina, ostalaritza hor dau, baina hau da nire hobie, nire bizie eta odolean dekotera. Hemen bendeko zuez azoketara eroten duzen behiek, lehiaketatara, 3 behi, sekorra, txalak dabizenak ezten azoketara eroteko, gure baserrien be badaukagu zidiak, badaukagu txarriak, oioak, astoak, danatarik. Bueno, Joseba, hemen fikatik, agur bat dan hori, hemen nau nire behi kapitanagaz eta asturiarrakaz. Nahi dozunera arte, elortatxu baserrien hemen egongo naz. Agur! Hau Palander jauna, ire behiak, larre eta baserriko histori guztik. Ai, ama, ze ona, Eta holako baserrituko nak, danetik handakaena, goiluak, untxilak, behiak, txerriak, eta ego baina, ze sorte dakaen, behaien jatetxe euki, behitan genero atea, eta bakizu laserraka zuen, genero ona. Goxatu, eta goxatu arazi, gurian jarraitu behar dugu, behitu, hemen dakauna da, hemen, baratzuria eta tipulina mantxo-mantxo, berta botako eta aragila, eta gero esan deuna, irin pixkat, zukaldatu eta bexameltxo bat ingo dugu. Eta hemen, inberdiakenak behitu, Peio, barrengorri hauek erraz, erditik mostitu, eta berriro erditikan, eta hemen barazkitotxa botako jau, bale? Eta hau erregosteko, eta martxan jarraitzeko. Bale, honire indar pixkat emango jot, hemen erreportaia ikusten eginean, da dana zutana izan dantzan, da pixka jetxin deuta. Bale, hau listo, eta hau listo. Bueno, Peio, eta gordeta dazkazuen beste abestiak, bi hauen hildua jarraituko due, antzekotasun asko, edo... Ia esan, jarraitzen dugu pixka bat, diversoak izaten, eklektikoak izaten, eta kasu horreta, denetik ingo dugu, baina bai badakate soinu aldetik, igual ez, erritmo eta estilo aldetik gauza berbera, baina bai bintzat soinu aldetik saiatzen nahi geha, koherentzia izaten. Abesti guztiekin, eta, ni uste txukuna gaigatzen nahi dela, rekamanan dazkau oso pozik gatu gehan abesti batzuk,
Eta bueno, ilusioakin, hori izan da pixka bat asmoa. Bai, Ondo, jarraitza eta pixka bat. gaiak ebai, zuen bizipenak izango ditu, realitatea izan ikusila, o Bai. amodiozko kantu bat epetiotea diskan batian, ez dakitan ez ditu Karo, batuko bueno, edo... eske, ez, adibidez, karo, eskakitanen azken diskoa, neruna nola galdu denbora, Bai. hildo orokorra zen amodioa, ez? Eta ja, dekatu intzila. Ez, Vale. Bai, baina, bueno, amodioaren bitartez itzen genuen dana, bueno, bizitzaz, orokorrean. Eta, bueno, hemen gai asko hartu ditugu. Gezurrakin hasi ginean, gero gure filosofiarekin, jarraitu genuen, Martela Sarte horrekin. Eta, bueno, pixka denetik hitz egingo dugu, Osea, ez dakit oain zertaz, baina, bueno, bai, bizitzaz, gertatzen dian gauzetaz, gertatzen ez denaz, denetik. Bueno, eta momentuan, hasi berri zeate, baina kontzertu ikeo bakazue uda partea lotuta, o zerbait edo, bueno. Gure asmoa da, diskoakin jarraitzea, irailan grabatuko ditugu, beste 3-4 abesti. Eta gero bilduma bat aterako dugu, ja udazkenean, bale? Iraila, bete izango dugu hor anasteko eta masterizatzeko eta gauza guzti horiek egiteko. Portada eta, bueno, azkenean ez da bakarrik musika egitea. Bai, lan asko jokatzen. Lan asko, bai, elkartzen dira hor, eta, bueno, diseinuak egoteia. Eta, Hori bueno, dan guru adibidez, belarribiliko geha horrekin. Asko uste zuen profesionalen esku, edo zuek zuen Saiatzen ari gara bizka Asko komunitatea egiten, bale? Gure hurbileko jendearekin egiten, bueno, zorte izan dugu, agertu lagun asko ditugulako, urte asko izan dira, musikan sartuta, eta, bueno, orain pixka bat argiago izan dugu, nondik jo, arlo bakoitzarekin. Eta bueno, hola ibliko, gea. Eta eskakeitan, jarraitzen dezu ere bai noiz benkago gelditzen oso zeiten, hori alde batea geldituek, onola zio panorama? Vale, musika aldetik, osea, ja eskakeitan desagertu zen, osea, guk utzi genion jotzeari, baina, egia da laguntasun aldetik, bueno, kuadrilla bat izaten jarraitzen degula, gainea, gure taldekia duela gutxi ezkondu zen, despediaren egin genion, eta bueno, iruilean behin, gehatzen geha. Ondo. Bai. Launa jarraitzi zuizaten, Hoixe, bai, garrantzitsuena bai. hor gelditu. Familia, lagun baino gehiago, familia. Ondo, familia bat. Bai, ja esan, eske zenbat urtein dituzu elkarrekin? 14, bueno, hain 15, eta bueno. Eta zer suposatzen zinen iretako eskakeitanek, zer... Izan da... Bizitzeko modu bat iai, ezta? Bai, oso garai garrantzitsu ba, niretzat. Danontzat eskola izan da, ez bakarri guretzat. Gure hurbileko, ondoren atera diren beste talde batzuntzat ere, nik uste sortu genula, lako batez. Eta oso berezi izan da, guretzat. Bai, azken nian zenbat urte txokin hasi zinaten hor. Oso gazte, 16-17 urtekin. Dano gazte gaituken bezala, zea baten, batzuk jarraitutezu eta bestia, batzuk zukaldea, bestia taierrea. Izan altzen un, talderi. Txekan lagun baten, taldea, txekia, jute dituan garaje batea. Salseo. Gitarra elektriko bat erosin nian nik, Zitoresek bateria, eta nakorrek bajua. Ostia. Hori guan latza. Punk rocka. Punk rock. Eta horri biltzen gintuen, zea, bertzilua gabeste, baina ez txekiat. Hor gatu zuen. Eta Z-talderen beltsi. Green Day, NoFX, gu pizka jarkorra gituan, surfetik angitxatoztin, da hor beti ikuste genizkian, skateeko eta surfeko bideotan ateatzituan abestiak, baina... Hauskatzen eko merik. Offspring. Bueno, launak, hemen txe, eman ditu urratz gehiago, hemen ere barrengorrik martxan dazkau, vale? Oso txukun nabil, guain jungo izenak behitu, emango ja zuri gailua, eta ja patata, bezak hau dakakela hemen junei azalak botatzen, eta tupinambuare bai, beste tuberkulotxo bat, oso berezia, dana zurituko jau, bastoitan moztu laukitxotan pregitu eta laungarri jartzeko, gale? Hemen inberdetena da nik hemen, barrengorri ere bai ja. Bota tomatia, oso ondo, hau goxatzen juteko, hau ikusi zuen, betetzeko ja, listoak haula, itxon behar dago, ostutzia, geho, mangatxo baten sartuko dugu piperbarrun jartzeko, eta inberdetena gero majaua prestatzeko ere, armendolak, baratzuria, azafraia eta perejila, pixka prejitu. Alko gendu nola majauain, eta bertan sartu. Baina beti hor, ikutu torrefakto horrek, beti aberastik, zaporek eta txukuno gelditzea. Ordu ningo deuna da, bai, armendola barroa,
oso ondo. Baitare bio hiru baratzuri ale. Eta perjituta daudenian baratzuriak eta armendolak bukaeran peresila bota, azafraia bota, eta zutatik atea. Vale? Bueno, eta peioik, zertan gozatzen de gehiago? Etzekia sortze prozesuak bere xarma eukikoik, okeo ja ateratzeken nien, oia ikusteken dien bideoklipa montatuta, edo... Ba, prozesu guztiekin pilo bat. Bai, bakoitza beria zeka, ez da? Guk merkatua juta ditugunen bezala, eta hemen prestatu eta geho maiganian, ez da? Nik uste... Bai, gauza beria zekak. Bai, Dana berdina izango bazan €1, aspergarrio izango zan, ez da? Hoixe. Baina eukiko ez zerbait horrezatekena, jode, banei, sorte prozesu asko gustatzen zaitek, zeatikan asko konzentratzen hau, etzekia, tokio ja, gustatzen zaila hori holtza gainean aurkezten dekenian. Bai, nik, askotan, sortze prozesuak ikuste detena da, bueno, zer proiektatu nahi dut. Eta zerekin egon naiz gustora, denbora gehiago. Eta zer kontatu nahi dut, ez? Eta azkenean denbora asko ematen dezunean, gero pila bat disfrutatzen dut, eta asko disfrutatzen dugu zuzenekoekin. Baina egia da momentu bat iristen dela, ez garen hainbeste motibatzen, ez? Ze abesti bera jotzen, arte bete, gira. Bigarren urtea ja, Ja, hori adibes, hori guain adibes, zuta agar, eta venga, betiko kanta eskatzen, igual kantu berria eskatzen, baina kego jendia gainean nahi dik, aurrenengo kantu horiek, gustatzen eskikenak, ez da? Bai, ez da, guri... Gainaek igual diska berria egurra eman da, jendia beti aurrenengo apila, ez da? Berri, bai, eta igual ez dio kasurik egin, ez? Disko berria, ez? Ja, eta igual kantatzen eta ez di eta ezagutzen, ez da? Bai, eta freskotasuna garrantzitsua da, Osa, ne ustez artista guztietzat, ja... berririk ez bazu bateat, ez dakit, Gauza, ja deskonektatzen dezu zure oraingo momentuarekin, edo gertuen dagoen zure argazkiarekin, eta hori... Ja, ez dakit nola esan. Ba, eta jendeak ezautzik aurrengo tortilla patata inuanetik, eta egatzi la mal, tortilla patata aspertu, no, tortilla patatakin, ez da? Hoxe, beti tortilla patata. Tortilla patata, tortilla. Ai, ama. Bueno, hau, vuelta eta vuelta, pixka tostatuko deu, gehiagi erregabe, vale? Baina hola bai, morenito geratu behar du. Eta gero esan dakoa, azafraia eta peresila bukaeran botako jo. Hemen hartuko dugu, peresil mordoa gaula. Eta bueno, peio, letrak eta danak, moldatze aldituko, zenek moldatze xiko danak? Bai, nik idazten dut, normalian, eta bueno, musika, bueno, askotan estruktura eta abestian ezurra edo nik iten dut, eta gero jantzi eta arregloak eta hori dana Borjak iten ditu. Bere hiltzen da pixka bat, eta produzio aldetik pila bat ikasten ari da bera. Zenek zenei mareatzea, betiz galdetzea, zenek zenei mareatzea zeo, Borjak peioi o peioi Borjai. Perfil hori ni naiz. Perfil hori naiz, bale. Hombre, zaiak esatia bestia gehiago mareatzea ikela, normalean jendia behan agotatzik eta... Ez, bueno, baina, bai, a ber, ni pixka bat berezia ba naiz, orduan horretan, Borjak aguante handia daka, ja ezagutzen, zorionez. Eta, bueno, baina nik ere, beste gauza batzuk ere, bueno, bakoitza beria, bakoitza beria. Ja, deno tragatzea ditugu gauzak. Baina egia da, bi izan da... Ez da bai da horra maitzen da. Ez tio, que irugarrengo baten launtan ez zuen bukatzen, ez da? Segun zen exesatezian baten apoiatzitzen obestian, ez da? Eta gero, grabatzen degunean, Alex eta Lore, etortzen dira. Alex eta Lore nekan etortzen dira. Grabatzerak orduan. Bueno, launak, hemen txegia, itzein, baina ikusi zuen bezala, majau aiteko, hemen azafraia eta peresila botaet, zapori hartuko, eta gero birrinduko deudana, bueno, txikituko deu, eta listo. Eta ingo deuna da, elkartu, hemen dakaun barrengorri saltzakin. Inberdiotena dagoen salda bota, pixkat, eta goxatzen utzi. Eta, bueltakoan, hau majatu, piperrak bete, prejitu, saltza iragatzi, bueno, basek hau lan desente, baina jungo goiana da, arroka berri jatetxea, eta zerbait goxuen goigue, eta ondoren etorriko gea, dena bukatzea. Guantxar. Kaixo, Seban Jesus naiz, eta hemen gaude Faroko igoeran, eta gaur sartu behar gara, eta ikusiko dugu arroka berri, bai? Guazen.
Ni naiz hemengo semean, nire aita eta ama, Josantenan Cesar eta Francis Paquita González, gugera hemen jaioak. Eta benok ereki zuten Arroka Berri, 1971. Gugera bosan nahi dena mutileak. Eta aita eta ama beti esaten zuten que eso era lo peor, que no se queda ni uno, eta barrez. Eta ni erdeaz esaten den bezala, como el salmón, contracorriente, ez? Bai de queses, eta, bueno, adelante. Eta ni hemen emakide zeituan, bibian, ja dire, hogeita la urte. Hau hasi zen merenderua, eta gu reforma ingenuen goiko betiko komedoria, eta hemengo bekua tikizaua. Eta gero kanpoko aldian, terraza handi bat, aperitiboak, kopak, eta barro. Ziren aldatzen, ja zen asader bezala, ja parrillak, eta bar. Batez ere dire arraiak, medizuak, eta arakiak, ez? Produktu garbiakin, produktu honakin, eta hemengo bezeroak oso desberdina. Ez dago gauz bat oso kurioso. Normalki aztenetan izaten dire enpresakin eta bar, larun bate guarditan, las celebraciones, gero larun bate arratzetan, eta oso romantikoa, dena parejitak, bar. Gero igande guarditan izaten da familiak. Gero uda partian ja temporadan, hotelak, turista eta bar, hori baita den. Ja dugu etxekoren arrokaren historia, ikusi dugu toki ezberdinak eta bar, eta orduan ja deituko dugu enekorei, eta esango dira rezeta bat prestatzeko, eta aurre. Kaixo, eneko naiz, Arroka Berriko sukaldaria, eta gaur, idibuztainez beteko piperrak aukeratu ditugu. Hemen daukagu betegarria, honek dauka idibuztaina eta piperra. Eta guri piper berdeak honekin beteko ditugu. Gure jatetxea tradizionala da, baina batzuetan gauzaz berdinat egiten ditugu. Adibidez, platero honetan, piper berdeak hartu ditugu, normalean gorriak direnean. Gure kartak labatal ditu. Sarrerak, arrainak, haragiak eta mariskoak. Platera hau sarreretan sartzen da. Ni hemen orain dela 2 urte hasi nintzen, baina beste jatetxetan egon naiz hemen oinarruin. Adibidez, Abarka, Kafeirunen eta egon naiz, Zuberoan egon nintzen praktikat egiten. Karta lan egiten dugu, baina talde handiekin menu bereziak egiten ditugu ere. Platerran, idi saltza jarriko dugu basean, eta gero goitik, piper gorri saltza, piperra jarriko dugu, eta zebollinoa botako dugu, eta goian tosta bat jarriko dugu koronatzeko. Bueno, Joseba, hemen daukagu gorko platera, hau edo beste batzuk probatu nahi baduzute, hemen gaude, Arroka Berrin oinarbin. Eskerrik asko. Agur. Aupa Jesus, eta aupa eneko, eta hori da hor dakazuen jatetxearra, ze piper betek, Ai, ama, ze itxura. Berdiak inditu zuen, baina pikillituak, egia esan, eundokuak. Ta esate zuen bezala, Janda nahor, behin da, arraia eharra janun da, eharki goatzen naiz. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu gozatzen. Gurian jarraituko dugu. Hemen indeuna da, pare gauza aurreatu. Hemen izan peio zuritzen tuberkuluak, inditugu laukitan jarri, eta pregitzen jarri. Hemen txedazkau martxan. Batata, tupinambua eta patata. Bale? Bestalde, hemen dakau, jabeitu zeitxura hartzen nahi da gure barrengorri saltxa hau, ingo deuna da hemen. Majaua, pixka majaukoek hemen peio, elkartukoek bertara dena, eta gero, behitu, birringailua dakazu hor, birrinduko deutena, eta behin birrinduta dakazu nian, iragatzi ingo dugu, bale? Haos. Venga, zure kontu. Hor, bildurri da mardio, dumba, eta narak hori de, pixka txikitu, bertara botateko, eta gero birringailoakin birrinduko jaudena, bale? Eta hau martxan dakat, piperra betetzen nahi nintzen, gehatzen zaitena da azkenengo bila betetzia, eta nik inbiarretena irina, arrautza pregitu, eta gero saltxa prestauta honian bertan sartuko dugu. Peio, eta beste musikari batzukinek kolaboratzen dek, ezta? Bai, alaxe. Jarraitzen dek, leheno bai behin, zatetek egoen jarraitzen dek. Hoi da, baitu, mexikar talde bat atera genuen hasiera baten, niretako partaide zela hasi nintzen, baina, bueno, gehiago kolaboratzaile modu nabil, ia da, bizitzan, gauza asko egiten ditugu, eta oantxe bertan buru belarri nabil martela sartarekin, baina, bueno, nire beste kuadrilarekin, La Txamarekin, abesti batzuk ere atera ditugu, beste bi abesti, justo. Eta hauekin, kolaboratuko dut, kontzertu batzuetan, Aitor Balkarlosekin, arrekuan, berekin hon ginenta.
Eta hauekin korrido tumbao, ez dakit zer entzun ez noiz bai, baina bueno, nazioarte mailan indar hartzen nahi da estiloa da. Eta bueno, da pixka bat, ez, mexikar musikak ere Euskal Herrian izan duelako ere bere puntua. Eta hau da 2.0 bat, zentzu horretan. Eta oso gustora hauekin ere, oso ondo pasatzen dugu, elkartzen geanean, eta bueno, baina taldean haiek dabiltza pixkat. Beti musikerok behar dituzue bi hiru talde martxan ez aspertzeko, ose? Bat egin ez da nahikoa? Keba, bueno, badago jendea, bueno, zea hori dakana, edo zehatze hori dakana, barruan, baina ni behintzat oain arte talde bakarrakin ibili naiz. Eta beste hauekin... Tarteka kolaborazioren bat ere egin izan dugu. Kolaborazioen genian behekin holtza gaina eta dana juteaz, kontzertu zutan da hori biltzen zera, edo... Asmoa da, bueno, nik parte hartu duten kantutan eta haiekin aritzea, pixka bat, baina, bueno, bai. Aldaun neurrin. Baina hau libre dakadanez, bueno, elkarrekin arituko gea, bintzat bizpairua bestita. Eta, basekiat lehen euskaltekin iteguan lana, ezta? Bai. Jarraitzaldeko horrekin. Jarraitzen dut, bai. Vale. Bueno, betiko martxan. Betiko martxan. Hoxe. Nola egiten deka euskaltegian, ze, jutu zeik. Atzerritarrak, bertakoak ez dina asko egiten, ze jendekin ibiltzeiz gehiago. Denetik, bai. Bertako jende asko dago. Euskara zertxo bai dakiena, baina hobetu nahi duna. Bai, estatu mailatik ere beste leku batzuetatik etorrian jendea, Europatik etorritako jendea, eta beste kontinente batzuetatik etorritako jendea ere. Badago, batez ere maila basuetan, baina, bueno, oso pozik haiekin ere, eta... Zerregi... Ikuste, klase divertigarriena gainera, hasiera mailekin izaten direla. Gehiago xurgatzen dutelako, perspektiba horrekin ez, hizkuntza berri bat ikaste ze horrekin datozelako. Eta hoiekin oso pozik, egia esan. Eta adibidez, zein da perfila hola esatekena? Bueno, o jendea esatekena, o jendea esateko euskara aldala ikasi, juteko euskaltegira animatzeko oso esatzakene. Nik uste dagola sartuta beldurro hori, ez? Euskara zin dela ikasi, oso zaila dela. Eta gero etorte japonez bat eta euskaraz ikasteik, Eta gero esatek, zuen belarri jain da, gazu hilaila, ez da? Egia da... Jende batzuk asko zerrestasun gehiago dakala, ez da? Beste, zure ama hizkuntza zein den, batzutan zailagoa da, ez? Ikastea beste hizkuntza baina, bueno, finlandiar bateko, errexago, ikasiko euskera, turkiar, armeniar batek ere, hobeto ikasiko du, baina, bueno, beti ere, pentsatzen badezu hizkuntza bat, zure ama hizkuntzatik bakarrik, nik uste, jakin behar dela pentsatzen pixka bat euskeraz, eta bueno, hori ere gure papera da, erakatsi behar da ez. Kalean ere oso presentzia gutxi dago, eta hor gure papera da ez, euskaldunun papera, gehiago eramatea euskara kalera, eta nik uste hor datorrela gehiago ez, eta ez zein beste, bueno, nik uste baita falloren bat ere badagola, ez, denon partetik. Dudi gabe. Ez dugulako eramaten eta ez dela dena azterketa kontua. Askotan erraz egiten dugu erderaz, eta gaina gue lagunekin euskaldunak dienakin ebai, eta bar. Nahi esango jazu. Hau, birrindu jagonekin, hemen txen, sartu jogor birringailua, emaio geurra, eta oso potolo balin badao, salda pixkatorrak hau botatzeko, bale? Erki. Bale. Bai, ondo. Eta astean zenbat bihar jutea izarea klasek ematea? Zetetzut ere, barkatu. Astean zenbat bihar geotezak klasek ematen? Astean 4 egun, oain arte 4 talde azkat. Eta gero partikularrak ere izate ditut. Partikularrak autoikaskuntzan da bitzan ikasliak. Eta ondo. Naiko amenoa, ez? Gero ja asteburua, bueno, musikalako eta isialdirako guztien ditut ere. Eta nahiko ondo. Entxertan, egia hor dut egia ez dela munduko honena, talde gehienak atxaldetan izaten dialako, eta ni izaten naizelako, gauer arte egoten dan hori. Ez behatzi territan haitzen dugu luzatu itezai eguna. Eta luze egiten da pixkat eguna, baina ez dinaizke isako. Bueno, eta etxekilat, hemen lana ez da bestezik ez gaitu gai itzeiten etxekilat guztai zaiken irire bai kontzertu biltzia, o sinefilua izen, o surfista, o lasarteko errekan etxekilt, lupitak hartzen ibiltzea izen. O anguletan. Aurten izintzen angula ikarrapago.
Ba, bitu, surfaia pixkat utzita daukat, hernia bat atera zitzaialako, eta bain, hoi sendatzen nahi geha pixkanaka, bueno, sendatzen. Aldin bezala, bai, beste puntu bat. Bai, pixkat botako zio. Ba, pixkanaka osatzen hori. Bai. Bestela mendia noitzean behin, parrandatxoren bat, zinemare gustatzen zait, naiz bereziki zinemara astero jutekoa, baina, bueno, film interesgarri bat agertzen bada, bai, saiatzen gehan juten, eta, bueno, etxian ere, telesaien bat ere, ikusten dugu, baina, bueno, denetik. Lagunekin ere egon, esan ditena, Bai. Gozatzen, ondo. Hoi da. Hemen guain betuzak, Haukendukoit, bale, berrindu jo, oso ondo. Guain, mingaina bat hartuko laguntzeko. Niau. Eta ingo diuna dena honea gota. Bale, a ber, txukun ibiltzeko. Hartu zakau, hau behiak nutzeko jo. Hau hemen. Ia erren hau gazpila eusten. Ia! Venga, guazen. Eta guain inberdeken adek, hor utzilat, goiara potolo bat, horrekin iteko frikzilua behian kontra, bale? Hor inberdeken adek, hor hartu, eta behian kontra egin, bale? Bale. Xamurtasun ateratzeko, bale? Hola, bueltaka, behian zanpatzen, hone jura botako zio, bale? Eta apoiatu lasai, apoiatuta. Gai, apoiatuta, beto. Ni uste lasai egingo ekela. Hemen apoiatuta, hauek, puntxak. Puntxak. Hori, nabe galtzamendika, baina puntxak apoiatuta. Hori, garrazoia. Bale. Ondo, bale, hori, garbitu berdit. Piperrak atea berdizkit. Eta goaz hemen patatak ateare bai. Eta saltxa indadak haunian. Piperrak bertan sartu. Golpe txiki bat eman. Papeletik epasako ditugu patatak. Bale. Eta itekena euskaltegian eta hoi danatek musikatik ezin dekelako bizi, gustako zitzaizun bakarrik musikatek bizitzea, hori esuan utziko, o igual egun baten musika utzi eta bakarrik euskaltegian gehatuko haizo, ze. Hor beti dilema bat eta irekita dagoen ez da bai da bada. Eta da, joder, musika sortzeko modu nuna zein den, ez? Osea, nik ere ez dakit berdina ingo nuken musikaz bakarrik bizitzen, edo beste lan bat izanik, ez? Osea, ez dakit. Ondo azaltzen ari naizen, ez? Bai, guatxi hagon bezala, goxatzen hagon bezala, eta etorriko akenarekin. Eta horri guatatzen da, nahi gustatzen zaidana, edo bintza ondo disfrutatzen detena. Igual denbora gehiago pasata, musikan, gehiago aspertu, o igual aurkitze ditut gehien gustatzen zaizkidan rolloak eta, baina nekagarria da, estresgarria izan daiteke, eta ez dakit, osea, ni nagon prestatuta horrelakorik eta ez zaiz suertatu, ez? Horrela bizitzea baina, zuretzako zer da musika ikia. Zuretzako zer da, lan bat, placer bat, goxatu itendek, edo... Nietza da placer bat. Eta hortik aurrera, bueno, egia da, errentagarri ateratzen bada, hobeto, ez? Osea, horrek ere albidetzen dulako aurrera egitea, zerbaitekin. Osea, ez badago... Osea, ezken filean, bizigean sistemagatik, baina ez badago dirurik, osea, ez du aurrera egingo. Dudi gabe, dirurik gabe. Egia esan da, horrela gauden bezala, oso eroso nago. Bikain. Ba, horrei heldu, ez tekela erresa izaten da. Eroso egongo baitu gure bai, hau janda gegotako jaun siestakin, Zi, txura saltza honek bai, Ona indio gaurkoan, ona. Bueno, eta sukaldatzia eta gustatzea altzai, jarraitzalde, gurra buru hain alba. Pina naiz, baina, bueno, nahiko minimalista, behar denarekin, garbi. Eta, baina ukiko duzu errezeta batzu. Jartzen, hau dena zikin usteak, eta... Bai, Ja ikuste etorre, harriko eiteko. Harriko eiteko, hoi tendek, bai. Euki berdek, a ber, jendiak, askotan gertatzen zaite, Eta etxian, urrutia junga, Zukaldean jaio zelako. Bai, zukalde baten jaio baitu, hori ere egileak. Baina azkenian bai guk etxian batzutan, esate gozta hori ingo deuta, batzutan ez dezuten patatako, ez dezuten zerbait, ez zikintze arren. Ja. Eta ez dut, mekatxiz lamar, iretzako eta ire osasunantzeko, eta hemen beti gazte hoteko ondo janberdek, ez da? Bai. Ez alde gala. Bai. Hemen inberdunak itxoin pixka, piperrai bexamela freskua sartu zio, eta itxoingo du plum pixka titia, patata egatza gota, eta guantxe plateratuko erraz. Hemen laber nun da, hau txukundi bidalo aurrena. Guantxe gatoz.
Peio, eharra indio gaurkoan, Festa hor, Eundoko festazio, guantxe zandek egitea. Festazio hemen. Bueno, a ver, arrapatzizkila hor. Hemen bat, segit bat baziokela. Gaina ondo tapatuta teituk, Bai. Saltxa berezi jein deu, ta xamurra, ta koxua, ta dentzako balekua. Bale, horrela xe. Este bi pipertxokin. Horrela xe jarriko jau. Eta, guain ningo deuna da, gainetik patatatxo bota. Horrela xe. Ondo, bi pipertxo, patatatxuak, perexila, hau eta gehiago izango eta piperratzeiko ikusiko, hola nahiko, eta hemen dakau, gaur rindeun piper betiak, aragiakin, eundoko saltza, eta martela sarte zautu. Jarraitu goxatzen, eta gu irrikitan nengo dituk, izuen aurreneko kontzertu ikusteko, ados? Bai, biatuta zaute. Agur lagunak.